Arratsaldeon eta ongi etorri Euskal Herriko Bilgune Feministak antolatutako bigarren podcastera. Aurreko podcastean, ekonomia feministaren markoa azaritu ginen, ekonomia tresna bezala aztertu genuen eta bere helburua eta sujetuak zeintzuk diren aipatu genuen. Gaurkoan, ekonomiari buruz egiten jarraituko dugu, baina beste perspektiba batetik. Gaurkoan, zorpetze prozesuak, erregimen heterosexuala edota migrazio fluxuak bezalako gaiak landuko ditugu. Eta bereziki aurreko podcasta ikusi ezen duten ontzat, gaurko hizlariak aurkeztuko ditugu. Hemendik hasita, Mai Isasi, Lab sindikatuko kidea, ondoan Usuria Boitiz, ekonomialari feminista eta antropologoa, eta Fernanda Moscoso, ekonomialaria eta Desbordadas elkarteko kidea. Hau esan da, esker bereziak eman nahi dizkiogu Alabediri, gaurkoa bezalako proiektuak aurrera eramateko aukera ematearen. Eta hau esan da, podcastari hasiera emateko, Mai Isasi, zuretzat lehenengo galdera, eta, galdetu nahiko nizuke, ea ekonomia feministari buruz hitz egiterako orduan, zein harreman ikus dezakegun erregimen heterosexuala eta ekonomiaren artean. Vale, erantzuna lotura nahiko agerikoa dela niretzako, ez? Esan dezakegu hori, sistema kapitalistak cis-heteropatriarkatua, ez? Eta erregimen heterosexuala beraz, nolabait behar duela gaur egun existitzeko edo pixka bat, kapitalaren logika akumulatibo horretan jarraitu ahal izateko. Gero hitz egingo dugu familiaz, baina erregimen heterosexual horrek egiten duena dela alde batetik lanen banaketa bat, sexuaren araberako lan banaketa bat planteatzen da, eta esaten dugunean zaintza lanak privatizatuak daudela, askotan privatizatu merkantilizatuarekin, lotzen dugu, baina privatizazio hau ere bai pribatu etxekotua edo familiaren bidez ere privatizatzen eramaten da, esfera pribatura eta hau familia heteronormatiboen bidez edo familia nuklearraren bidez, nolabait egiten da, etxeetan doainik egiten diren lan guzti hauek. Orduan, esan dezakegu nolabait familia edo erregimen heterosexualak inposatzen duen, harreman ereduan familia dela nolabait zaintzaren antolamendu pribatuaren sinonimo bat, edo gizartean, edo gure gizartean gutxienez, zaintzak privatizatuak egoteari, nolabait ematen diogun izena, nolabait hori dela. Orduan, kapitalismoak beharrezkoa dauka, lotura hau da nahiko esplizitoa, esan nahi dut, edo non, etxeetan, kaleetan, baina bereziki, ditugun input ezberdinetan, anuntzioetan, referentzia, propaganda, de hecho, hori, familia nuklearraren eta ekonomia kapitalistaren arteko lotura honen nolabaiteko naturalizazio bat ere bai, planteatzen da, eredu deseablea, nolabait denaren ideia hori. Orduan, pizkat ekartzea ere bai, nola kapitalismoak familia heterosexualaren irudi edo proposamen hori behar duen existitzeko, zaintza lanak pribatuan eta modu doakoan egiten jarraitzeko, baina lehen esan duguna ere bai, sexuen araberako rol banaketa bat ere bai, egiten duelako, edo egiten duelako posible eta perpetuatzen duelako rol banaketa, nola bait, eta hori da pizka bat como ideia. Gaur egun lan merkatuari begiratzen baldin badiogu, edo enpleguaren eremuari begiratzen baldin badiogu,
enpleguak ere bai, ez, daude sexuaren arabera, nolabait banatuta, eta inkluso enpleguaren eremuan ere bai, depende, da, nahiko jartoa eta esplizitua, ez, soldatarrak ala zer den da, hori, nork egiten duenaren arabera, balio ezberdina ematen zaiola lan bati edo beste bati, porque ematen dira paradojak, como hori, kaleko garbitzaile bat, ez, eremu maskulinizatua dena, hitzarmenetan dago regulatuta, daukala balio bat lan horrek, eta aldiz ospitalak garbitzen dituzten beste garbitzaile batzuek, ez, daukate beste hitzarmen bat, guztiz, baldintza ezberdinetan, eta beste lan balio bat ematen zaio, ez, orduan, aurreko podcastean ere bai hitz egin genuen, ez, nola ekonomiak ere generoak badaukan ere bai, ez, ekonomian itzulpen bat, eta baldintza materialen inguruan, eta nola reproduzitzen duen, ez, generoagatik esleitzen zaizkigun lan batzuk, baina lan horiek ere bai reproduzitzen dituzten genero rolak ere bai, ez, eta orduan, pizka bat, lotura beraz bada, sistema oso batek reproduzitzeko, ez, behar duen lotura bat. Eta pizka bat, igual ekartzea ere bai, honekin lotuta, lehen esan dugun naturalizazioaren kontrara ere bai, ez? Pizka bat, ekonomia feministatik, ez? Eta gure praktika feministetatik esaten dugunean, ez? Familia abolitu behar dela edo problematizatu behar dela familia heterosexual normatiboa, ez? Nuklear izatea el único horizonte, ez, deseable, edo pizka bat eredu bakarra, bada ere bai, ez, alde batetik intimidade eta interdependentzia, ez, mugapen eta askotan ere bai, violentzia espazioak direlako, ez, eta bar, baina bada ere bai, ez, kuestionatu nahi dugulako, eredu kapitalista edo sistema kapitalista honen ezinbesteko dispositiboa den zerbait, ez? Harremanak berak aldatzea, harreman ereduak berak aldatzea, badela ez nolabait desafiatzea edo sistema kapitalistari nolabait ere bai beste modu batean eta beste ez rol batzuetatik, eraiki nahi ditugula esatearena. Eta orduan, igual azkenengo ideia hori, urgentea den, bereziki esfera pribatuan geratzen diren, lan guzti horien, desfamiliarizazio bat planteatzearena eta desfeminizazio edo despatriarkalizazio bat planteatzearena, eta hori nola egin dezakegun alde batetik, mugimendu feministetatik eta antolamendu kolektibotik edo komunitatetik, baina nola sistema publikoak ere bai, edo nola eraiki nahi dugun sistema publikoarekin ere bai, lotura bat izan behar duen, eta nola, komunidadeetan ere bai, erantzukizunez eta erantzukidetasunez lan batzuk antolatzea nola joan gaitezkeen, arautzen eta eraldatzen. Hori, pixkat. Eskerrik asko. Eta, honekin batera zorpetze prozesuei buruz hitz egin nahiko genuke, jakin bezala zorrak menpekotasun ekonomikoak sortzeko tresnak dira, eta badakigu gorputz batzuk, beste batzuk, baino gehiago zeharkatzen dituztela, ez? Hala nola, emakumeak, gazteak, edota pertsona migratuak dira kaltetuenak. Eta aldi berean, 11 adibide etorri zaizkigu burura, nun zaintzalanak bete ahal izateko zorpetu behar izan diren hainbat pertsona, ez? Hala nola guraso bakarrak, migratutako hainbat emakume, edo, ikus dezakegu nola gorputz hauek askozaz ere zeharkatuago dauden. Eta nola ez, zorpetze prozesuei heldu nahi badiegu, garrantzitsua da hitz egitea, hegoalde mendebalde arteko zorrak ere hor daudela, eta
eta oso adierazgarriak, ez? Zuri ze iritzi da kasu honen inguruan. Bueno, oso ondo esplikadozu, sorpetzea hasi da gure bizimoduetan eta gure sistema ekonomiko honetan, kapitalismo finantziero bat azkanean da, ekonomia bat, non indar finantziero eta instituzio finantzieroen gandik eragin handiagoa daukan ekonomia bat, eta orduan ekonomia horretan zorra hasi da paper zentral eta berri bat hartzen. Eta niri iruditzen zait, edo azken urtetan egiten nabilen ikerketetan zorpetzearen inguruan, zorra bihurtu dela gaur egun daukagun esplotazio, estrakzio, indarkeri mekanismo nagusietako baten, ez? Kapitalak momentu batetan lanaren bitartez lortzen zuena, gaur egun zorraren bitartez lortzen dau, ez? Eta hor, iruditzen oso estrategikoa dela zorpetzaren irakurketa feminista bat egitea, eta hau gure agenda politikoan sartzea. Ze emakumeak, eta zeuk esan duzu moduan, emakume migratu, emakume gazte, emakume pobretuak, gaude gaur egun instituzio finantzieroen jopuntuan. Orduan, datuak erakusten dabe oso argi, zorpetze masibo batetan gaudela, mundu mailan pertsonak ez gara inoiz hain zorpetuta egon, eta Estatu Espainoleko datuak begiratzen badoguz, gaur egun, elkarbizitza unitate gehiago dagoz zorpetuta, ez daudenak zorpetuta baino, ez? Eta datuak hurbilagotik begiratzen badugu ikusten duguna da nobedade handi bat, dela herri sektoria dagola gaur egun zorpetzen, ez? Lehen kreditua aberatzen mekanismo bat zan, espekulaziarako, baina gaur egun zorra edo kreditu merkatua herri sektorean dago zabaltzen, soldata, erdi mailako soldata daukezenak, soldata baixuak daukezenen artean, lan egonkor bat ez dauken pertsonen artean, ez? Eta hauen artean bebai bereziki implikazio konkretu batzuk ikusten dira, emakumeak, emakume pobretuak, emakume migratuak, gaztiak, arrazializatuak, ez? Zorpetze motak begiratu dugu zenean hemen, ikusten dugu zena da, bi zorpetze mota hasi direla batez ere. Hipotekak hor daude, baina azken urteetan hasidan zorpetze mota da kontsumo kredituak, hau da, ikaslentzako maileguak, kreditu tarjetak, tarjetas revolving, online klik batekin hartzen diren kredituak, ez? Eta gainera da, guzti hau posible eginda, azkan urtietan paraleloki desregularizazio prozesu oso sakon bat egondalako, ez? Orduan da oso gutxi araututa dagoen merkatu bat, interes oso altua daukozena, klausula engainagarriak daukozena, penalizazio oso fuertiak. Orduan, zergaitik gertatu da zorpetze masibo hau? Iparralde globalaren kasuan oso lotuta dago soldaten estankamiento batekin eta bizitzaren garestitzeari ezin dotzola aurre egin, horreri gehituta austeritate politiken presioa, hegoalde globaleko herrialdetan gehitu behar jako kanposorra bezalako mekanismo neokolonialak, eta horrek suposatzen da bendana, baina bi kasuetan ere, zorra bihurtu da biziraupenerako estrategia nagusietako bat, ez? Zorra da soluzio bat, jentientzako, soluzio oso garesti bat. Orduan, jentia usteanen kontra, jentia ez dago zorpetzen bere aukeren gainetik bizidalako, ez? Askotan imaginari horre daukaguz, edo ez dakizelako dirua ondo erabiltzen, baizik eta jentia dago, gaztiak dago zorpetzen, ez daukelako master bat ikasteko beka bat. Jentia dago zorpetzen, ez daukelako transporte publiko hon bat, eta motor bat erosi berdabelako lanera joateko. Jendea dago zorpetzen, ia maierara ez dalako heltzen, eta astebeteko por batzu nahi da bezalakoen, dentistara joan behar dalako, edo kuartu arregla berdabelako, eta hobarri bat erosi, ez? Baina horrez gain, irakurketa feminista bat egiten badugu, ikusten duguna da emakumea gaudela zorpetze prozesu honetan, garela agente aktiboenetako bat edo agente zentral bat garela, ez? Ikusten badugu nor dagon kreditu hauek, etxetako deuda domestika, ez? Etxetako kreditu hauek hartzen, kudeatzen, ordaintzen, ez? Hor emakumeak ikusten duguz. Eta honen arrazoiak anitzak dira, arrazoi nagusietako bada, emakumea gaudela sobre-representatu eta estrato sozial baxuenetan, orduan normala da guk erabiltzea estrategia nagusitzat gure soldatak konpensatzeko, baina horrez gain, irakurketa feminista batetik esaten dugu emakumea gaudela instituzio finantzieroen jopuntuan, eta hor hainbat arrazoi daude.
bat da zuzenean harremanduta dagoela historikoki emakumeari egotzi jakuzen funtzio eta ardura reproduktiboekin. Gugandik espero dalako etxekuen ongizatea eta biziraupenaz garantizatuko garela eta leheneztuko dugula, ez? Aurrekontuen zulodana beteko dugu zela, umeak zeo zerbait badau egingo dugula, ez? Orduan, emakumeari egotzitako zaintza rol horiek sordu non bihurtzen gaitxue instituzio finantzieroen aurrian, gugandik espero dalako zorrei erantzutea ama, emazte, alaba on baten erantzunkizunek emoten daben disiplina horretatik. Horrez gain, instituzio finantzieroek ere oso abilak izan dira gure sare sozialetan emakumeok daukagun rol aktiboaz aprobetxatzen, ez? Badakitelako gure sare sozialek momenturen baten, pertsona batek, emakume batek ezin badau zor bat ordaindu, instituzio finantzieroek badakite bere inguruak agian ordainduko da dela, ez? Orduan instituzio finantzieroek ere badakite emakumeek historikoki binkulo sozialak mantentzen auki dugun rol aktibo hori hortik ere probetxua ateratzen. Eta amaitzeko, eta igual honekin amaitzen dut, beraien jopuntuan gaude, jakinda belako diru sarrera gutxiago daukagu zela egotzita, moralki finantzieroki arriskutsuagoa garela justifikatu dutela, ez? Da orduan espezializatu gaituzte eta alboratu gaituzte merkatuan dauden kreditu garestienetara, ez? Eta hau oraindik askoz larriagoa da emakume razializatu eta migratuen kontuan, ez? Ze erabiltzen dabe kriterio sozial eta arrazialak esateko sortzaile edo sordun oso arriskutsuak direla, hau da, kriterio moral bada. Horrek ez dauko fundamento bat, emakumea gainera oso ondo ordaintzen da, ez? Oso buenas pagadoras batzu gara. Orduan, horri oso larria dela, eta badala ordua, pizkat sistema finantziero hau abstrakziotik edo daukon opazidade horretatik horretan galdu gabe, beste nonbaitetik begiratzeko errealitate hau, ez? Da, nik uste dut ekonomia feministaren markoak hori albidetzen da dela, ez? Ze begiratzen badugu gaur egun zer dan zorra emakumentzako, hasta aldugu pentsatu, ez? Askotan esaten zaigu, finantzak dira ekonomia, ez da ekonomia reala, ez? Zaten jaku, emakumen bizitzetatik zorra oso ekonomia reala da, lan asko suposatzen du, eta pentsatu aldugu dela ere zaintza lan garaikide bat, ez? Zorra kudeatzea zaintza lan badabe bai, ez? Eta emakumeak zaintzeko sorpetzen dira, orduan, hortik ere begiratu dezakegula, eta hortik ere nik uste dut mugimendu feministak ekin behar dotzagula. Eskerrik asko zuri oso ideia berritzaileak. Eta, zorrekin jarraituz, zorrei buruz hitz egiten dugunean, kanpo zorra eta hegoaldearekiko menpekotasun koloniala ere aztertu beharreko gaiak dira. Eta, honekin lotuta, ekonomia feministaren hainbat analizi mundu mailako ekonomiarekin sortzen direla edo esan genezak, ez? Eta honek ere gogoratzen dit mendekotasunaren teoria edo perspektiba. Orduan, zuretzat galdera, ia zertan datzan teoria honek, eta zer ikusi daukan honek analizi dekolonial bat egiterako orduan. Para nosotras como cooperativa, la intención de recurrir a la teoría de la dependencia tuvo que ver con la necesidad de dotar nuestros análisis feministas sobre la economía también de una mirada antiimperialista y anticolonial. Y eso obviamente también partía por entender que el sistema capitalista es una economía mundial, es una dinámica de acumulación a escala global que fragmenta los territorios entre centros y periferias, y esa fisura muy concreta, en esa forma desigual en que se organiza el mundo en el capitalismo, la teoría marxista de la dependencia intenta mirarla desde el capitalismo periférico, digamos, desde las condiciones de posibilidad de desplegarse un capitalismo periférico. Y ahí un enunciado muy claro es esta idea del desarrollo y del subdesarrollo, ¿no? Desarrollo y subdesarrollo
son dos caras de una misma moneda. Digamos, el subdesarrollo es la condición de posibilidad del desarrollo, no es una etapa anterior. Y en ese sentido es importante tener en cuenta que, y con esto soy enfática, en el marco del capitalismo, la producción de bienes más sofisticados, la construcción de estados de bienestar, el incremento de las condiciones de vida asociadas a los aumentos de productividad, la transición energética, el acceso a derechos sociales, que es lo que enmarca, digamos, una economía desarrollada, se sostiene sobre la primarización de otras economías, sobre el extractivismo, sobre la superexplotación de los trabajadores del subglobal, en fin, sobre una serie de condiciones que básicamente la teoría marxista de la dependencia señala que tiene que ver con la transferencia de valor de periferias a centros que van conectando economías de una manera completamente desigual. Entonces, para nosotras, como personas de América Latina, era muy importante atravesar la economía feminista de esta mirada. Y en el fondo, esta invitación que hace la economía feminista o los feminismos de la economía de mirar el capitalismo desde los procesos de reproducción social, a nosotras nos parecía interesante mirar la dependencia y la relación de dependencia desde los procesos de reproducción social. Y nos parece que eso nos ayuda a conectar esta noción un poco abstracta que se plantea de la crisis de reproducción social en el capitalismo, localizarla en ciertas dinámicas concretas que puede explicar la dependencia, y eso nos permite localizarla en cuerpos y en territorios también. Uh-huh. Entonces, por ejemplo, una cuestión que podemos ver analizando la dependencia desde los procesos de reproducción social es que en un contexto de superexplotación, ¿qué quiere decir un contexto de superexplotación? Un contexto en donde los salarios no alcanzan para reproducir las condiciones más básicas de la vida, en realidad la presión que recae sobre las otras esferas no mercantilizadas para sostener la vida es muchísimo mayor. Los tiempos que supone, las cargas que supone, y eso sucede en un marco de capitalismo dependiente. Por otro lado, en un escenario donde el capital se dirige a buscar trabajadores para superexplotar, donde las empresas extranjeras van a buscar trabajadores y trabajadoras para superexplotar, las mujeres son sujetos especialmente susceptibles a ser superexplotadas. Y eso lo podemos ver muy claramente en las maquilas, por ejemplo, que se dan en México, en Centroamérica, donde las condiciones de trabajo y las jornadas laborales son prácticamente de esclavitud. Y por otro lado, también es reconocer que el capitalismo, la dinámica de acumulación es una dinámica recursiva, ¿no? que constantemente avanza, no para, y por lo tanto también va generando contradicciones en los centros. La cuestión interesante acá también de poner sobre la mesa es cómo la forma en que se resuelve eso también es desigual. Porque lo que vemos es que hoy en día los centros están generando tensiones asociadas a los desmantelamientos de los estados de bienestar, a las contradicciones asociadas a la instalación del neoliberalismo y las crisis de los cuidados que eso genera, y quienes están sosteniendo fundamentalmente esa crisis son mujeres migradas del sur global que, afectadas por una crisis de reproducción social en sus territorios, migran para poder atenuar esa crisis en los centros. Entonces, de alguna manera, esta mirada de la dependencia nos otorga y nos permite mirar las desigualdades globales para mirar también aquello que ha intentado mirar la economía feminista, pero haciéndonos cargo también de las herencias coloniales que se sostienen ahí. Eskerrik asko, Fer. Eta, bueno, saioari itxiera eman behar diogu, baina itxi aurretik galdetu nahiko nizueke, ea zerbait gehiago esan nahi duzuen, ea zerbait ahaztu zaizuen edo zerbait daukazuen gehitzeko. Bai, nik, pizkat, como ideia igual ere bai itxiera emateko, esaten dugunean ekonomia pertsonan zerbitzura, jartzearena eta ez alderantziz, hau egiteko edo prozesu hauek bultzatzeko, pizkat, antolakuntza kolektiboaren eta borroka sindikalaren eta pizkat ere buru jabetzaren, aldarrikapena igual ekartzearena mai gainera eta urgentea delako, edo urgentea den berrantolaketa sozialaren inguruen, ibili garelako, eta hori, nola egin berrantolaketa soziala, paulkuntza dinamiketatikat, eta pizka bat
desmerkantilizatu, desfamiliarizatu eta ez, interdependentzia edo ekodependentzia sozial hori aitortuz edo kargu hartuz ere bai, ez, nola egiten dugun, ez, pues pizkat askatasunez ere, joateko, bueno, pues heteronormatik, ez, eta sexuaren araberako lan banaketa edo rol banaketa horretatik aratago, eraikitzen alternatiba txoak izan daitezkenak batzutan, ez, baina, bueno, hori, antolaketa kolektiboaren bideari, ez, pizka bat dei egitea edo. Nire igual gelitzen azpentsaten, ez, zaueri entzun da, ertz asko daukola sistema honek, ez, eta orduan askotariko borrokak eraman behar direla horrean da, gaude momentu baten, ez, sistema dagoela oso violentzia maila altuekin, ez, fascismoaren gorakada handi badago, ez dakit, egoera oso kritiko batetan gagozela, eta nik uste dut hor, fronte askotan inon baino gehiago antolakuntza feministak eta begirada feministak gauza asko esateko daukola momentu honetan, ez? Kapitalismoaren krisi batetan bagaude, baina beste norabidetze bat moduan egin behar dugula. Eta hor, ez dakit igual finantzekin eta lotzen, hori, antolakuntza feminista asko falta dela, orain dizela batzutan gaoz tratatzen gauza batzukin oso pribatuki eramaten direnak eta kulpa eta lotxa asko sortzen da benak. Orduan, problema komun bihurtu behar duguzela, horrek landu behar duguzela, politizatu behar duguzela eta erantzunkizunak eskatu eta egituratu, ez? Fer? Sí, tengo mucha idea. Voy a intentar ser breve. En realidad a mí me parece súper importante considerar lo que estamos confrontando en este momento. Una amiga decía, la ultraderecha ha hecho un encuentro forzado entre economía y política en este momento y ha hecho una de las cosas de por qué probablemente está haciendo sentido, porque ha hecho un ejercicio de transparencia con la propia lógica del capitalismo. La ultraderecha hoy en día dice, en este mundo no cabemos todos. Y eso es la lógica del capital, en realidad. Y la internaliza, la vuelve una subjetividad deseable. Y ahí se va alimentando ese deseo fascista. ¿Cómo se confronta eso? Entonces, ahí cómo nuestras prácticas internacionalistas reconocen la radicalidad de la solidaridad que tenemos que gestar ahora. Y para mí eso pasa por entender las desigualdades globales que nos atraviesan de fondo y entender cómo el internacionalismo tiene que entender que nuestras responsabilidades son asimétricas en esa confrontación y que hay posibilidades y vías y dispositivos que se activan en unos territorios más que en otros. Entonces, esa forma de entender el internacionalismo, no desde el lugar de la culpa de ciertas cosas, sino más bien de qué dispositivos se nos activan en determinados contextos y cuerpos. Y yo creo que eso es una vía muy significativa para poder confrontar lo que estamos viviendo hoy en día. Vale, eskerrik asko Fer, Maili eta Usuri gaurko podcastean gurekin egotearren. Ezaztu 3. eta 4. podcastak grabatuko ditugula eta bertan burujabetza feministaren gaia landuko dugu eta joan aurretik ez dago inoiz gaizki gogoratzea gaur bezalakoak eta bilgune feministaren proiektua aurrera eramateko guretzat ezinbestekoa dela bidelagun feministak edukitzea eta hortaz animatzen zaituztegu arpidetzera. Eskerrik asko danagaitik eta beste batera arte. Agur!